Horregatik lo panpos. Ezetz, seguro ez nazela sekula goiago berandu ailegatuko. Horregatik kama ark alaba bat nahi zuen. Odola bai, lotzaz eta eskutuan. Eskua gelditzen badut, senti dezaket loa zure biriketan patxadas pausatzen, paster bakoitzean, txoko guztietan sartzen. Egun batean, bazen semerik eta senarrik gabeko ama bat. Ez begiak eta ilea lurraren kolorekoak zituelako, aita justiziero baten alaba zelako, eta beti arropa mendi bat plantzatzeko. Arropa mendi bat, ametzen eta itsasoaren artean. Eskua zure lepoan, panpoz. Loa, begitaraino eta sudurreraino bultzatzen, gainezka biriketatik. Sudurra da, nire panpoz hori lokartzen zaion azken puntua. Han egiten dute azken borruka, loak eta erneak. Sudurraren egalak irabazi nahian, panpoz. Zure sudurra mugitzen den bitartean, ez da nire eskua pasautuko. Ama ura, seme bat mundura ekarri baino lehenagotik, gerria lirain, batez ere gerria lirain, kostatik kosta, gorputz osoa eskerrak seinalatzen duen bidetik, ama zen seme bat izan baino lehen. Ohean egiten dut lo, baretu da sudurra. Zergatik aldien zuen txemak, panpoz, egia bakarra, zure aurpegiaren atsegina eta bakea da, gerritik gora, lepotik burura. Ez dut inoren beharrik zure loa zaintzeko. Zergatik alde egin zuen txamak? Oberena ez pentsatu. Kontuz, gaixotuko zara. Ez dut inoren beharrik zure sudurra posatzeko, panpoz. Azki da nire eskua. Baina zergatik, gaixo dagoenekak ez du mugitu behar. Amar, amaika, amabi, lo hartu da antzonek. Bederatziak eta laurden. Itoko naiz, panpoz. Lehertu dira errekak.